on, ongi etorri herritarren batzordera. Bilkura hau publiko da eta grabatuta zabalduko egingo da, herritarrek gai honen berri izan dezaketen. Bilkurara ikusle gisa joaten direnez, askatasunez egiten dute eta ulertzen da, baimena ematen dutela, haietatik lortzen diren iritziak eta irudiak grabatzeko eta zabaltzeko. La sesión tiene carácter público y se va a proceder a su grabación y difusión para generar conocimiento de la ciudadanía de los asuntos tratados en la misma. Las personas asistentes como público a la sesión lo hacen libremente y se entiende que dan su consentimiento a la grabación y difusión de las opiniones y las imágenes que de la misma se obtengan. Expediente 4718/2023, Haurreskolak Partzuergoaren inguruan LAB sindikatuak aurkeztatutako mozio onartzea hala badagokio. Voy a proceder a leer la moción. Haurrek eskubidea dute lehen haurtzarako hezkuntza eta zaintza eskuragarriak eta kalitate onekoak izateko. Horrela dago jasota eskubide sozialen Europako printzipioetan. Norabide horretan, Haurreskolak Partzuergoaren helburu dira eta horrela jasotzen da non. Familiekin lankidetzan, haurraren garapen integrala sustatzea adingabeen, eskubideekiko errespetuaren, ongizate psikofisikoaren eta afektibitate, zentzumen eta mugimen, ezagutza, harreman eta gizarte ahalmen guztien garapenaren ikuspegitik prestatu eta sozialtzaren bidez. Ezberdintasunak konpentsatuko dituen prebentzio hezkuntza bat sustatzea eta bereziki gizarte edo pertsona mailan beharrik handienak dituztenei arreta eskaintzea parekotasuna pilatuta. Hezkuntza ekintzaren hasieratik Euskal Autonomia Erkidegoko bi hizkuntza ofizialetan elebitasuna bermatzeko baldintza egokiak erraztea edo bultzatzea. Familiei 3 urtetik beherako haurrei eskainitako zaintza eta arretaren bidez laguntza zerbitzua ematea, familia eta lana uztartzeko mekanismo gisa. Landa eremuetako biztanleei hezkuntza eta laguntza izaerako zerbitzu baten eskuragarritasuna ahalbidetzea. Are gehiago, lehen haurtzarako hezkuntza eta zaintza kalitate handiko zerbitzu publikoa, unibertsala eta doakoa izan dadin nahi da. Eta 2023-2024 ikasturtetik aurrera doakotasuna ezarri da Haurreskolak Partzuergoan. Horrela zehazten da 5/03/2123 erabakian, martxoaren 22an. Haurreskolak Partzuergoko zuzendaritza batzordearena zeinaren bidez onartzen baitira Haurreskolak Partzuergoko plazen eskaintza, funtzionamendua eta haurren izen emate arauak 2023-2024 ikasturterako. Horreko guztia kontuan izanik, LAB sindikatuak Zallako herriko udal batzari mozio honen bidez ondorengoa azaltzen dio. Zallako udalerriko haurreskolak Partzuergo publiko haurreskolan ez dagoela 2023-2024 ikasturtean familia gehiagok izena emateko aukerarik, plaza librerik ez dagoelako. Honengatik, LAB sindikatuak honakoa eskatzen dio. Haurreskolak Partzuergo publiko eskaintza unibertsal, publiko, doako eta euskaldun nahikoa egon dadin. Zallako udalerrian haurhezkuntzako lehenengo zikloko haurrentzako nahikoa plaza bermatu daitezen Haurreskolak Partzuergoarekin elkarlanean. Haurreskolaren handitzea, haurreskola berriak zabaltzea eskatzen du dagoen eskaerari erantzun ahal izateko. Arroz, mesedez. Bai, kaixo egunon. Geuke jakineko genuke zenbat plaza dauzuen ofizialki eta zenbat ikasle adin bakoitzeko momentu hontan. Badakigu eta entzuten ari gara oindela ja urteak jaiotze tasa jaitsi dela nahikotxo eta genituen azkenengo zenbakiak badakigu ez zirela oso onak. Eta orduen oin topera egotie, jakiteko zergatia. Bestea. Kaixo. Oraingoa urte honetan bi ikasgela ditugu
zer urteko gelan 8 haur sartzeko ikasgela bat eta urte batetarako 13. Baina ume gehiago daudenez, taldekatze gela bat sortu digute, orduan gaur egun baditugu 0 urteko gelan, taldekatze gelan 10 ume, 0 urteko 3 umekin, eta 7 urteko, osea, 7 urte bateko 7 umerekin. Eta urte bateko gelan 13. Orduan, 2 ume baino gehiago, osea, plazak dauden, baino 2 ume gehiago ditu. Zer eskatzen duten Zer eskatu den, zenbat jende geratu den kanpoan. Momentuz, klaro, plazak egunero daude deiak eta bar, eta gaur egun 17 ume edo 17 familia interesatu dira. 17, bai. Deiaren bidez, edo bertaratu dira, edo hori da. Adina bitxora da, 0-0koa, batekoa, Ezberdintasuna dago, azken finean, zer ratioak ez dira ezberdinak. Datu horiek konkretuki ez ditut hemen orain, baina denetarik, azken finean, plaza itxi da urrian, plazak itxi ziren ja, eta orain di jaio gabe, agurdun zegoen jendea ere etorri da, denetarik. Dena den urrengo egunetan, zehaztuko dugu eta... Enrique, mesedez. Bai, azken finean, gure asmoa san jakitzea, zenbat datuek eta zenbat datu demografikoa jakitzeko, berjezkoa basan edo ez basan, printzipioz, guk lapeko mozionaren alde gaude, eta eskatzen dugu adulari, jakitzeko, zehazki, zera, zaiako neurriak, zaiako ezaguarriak kontuan hartzen, jakiteko zehazki zentzun diren beharrak eta familiak zentzun diren bere nahiak eta ez da historia da, dana den, printzipioz gure botoa aldekoa izango da. Xavier? Vale, aldeko boskak, abstentzioak. Honekin ja, eskerrik asko, denori.